etorkizuneko tendentziak ezagutzeko asmoz ikasleengana jo dugu. Gaurkoan moda eta diseinuko ikasleak izango ditugu protagonista. Euren kursoko azkenengo lanak ezagutuko ditugu. L'or blanc de les monges caputxines semblaven Euskal Herriko moda eta diseinua aztertzeko nahian nora jo behar izan dugu unibertsitatera. Bertan badago Arte Ederretako fakultatean moda eta diseinua ikasteko aukera. Eta Mikel Garate bertoko irakasleetako bat dugu. Arratsaldeon, Mikel. Arratsaldeon. Konta iguzu, moda eta diseinua izan dugu Arte Ederretako fakultatean ikasi daitekela, laburbilduta zertan datza? Bai, bueno, duela 4 urte hasi ginen honekin eta azken finean da Arte Ederrak prestatzen duen titulo propioa deitzen diogu, ez? Orduan titulo propioan lizentziatuek eta graduatuek beste ikasketa batzuk egiteko aukera dute. Eta kasu honetan aukera hori da modaren eta sorkuntzaren ingurukoa. 4. urtea da, beraz, izan du bere harrera, ez? Egon dira eskariak bertan ikasi ahal izateko. Bai, urtero, eskaerak egoten dira, aurten 7 ikasle izan dira, beste urtetan bat edo bestean gehiago izan da, baina, nire ustez, aberasgarria, ez? Azken finean ikasketa hauek egiteko beste aukerarik ez dago, unibertsitate mailan bintzat Euskal Herrian, eta orduan, alde horretatik aukera aprobetxatzekoa. Els ametllers han dat gràcies a Déu gitant d'orrosar l'estiu. Kurso bukaeran gaude eta kurso bukaera izaten den moduan lan horiek erakusteko sasoia izaten da. Bilbon gaude, konta iguzu egun hauetan zer egin duten ikasle hauek? Ikasle hauek lehendabizi suposatzen du gainetik estresa kentzea egingo zutela, ze azken finean kurso bukaerara lana asko pilatzen zaie, soinekoak eta askerak sortzen lan handia ematen die eta nahiko lanpetuta ibiltzen dira. Eta dena dela egun polita izaten da azken eguna, desfile eguna, ze hor ikusten da benetan eurek sortzen dutena eta giro polita egoten da desfilean bertan. 23 de gener. Zu okerraspanabil, marrazketa irakaslea zara, ez? Irudia ematen diezu. Hori da, bai ez, baina bukaera marrazketa arlo honetan irudia baino gehiago da. Ze azken finean marrazkeak esan nahi du buruan duzunak gorpuztu egin behar dela. Gorpuzte horretan, ideia bat izatetik, objektu bihurtzen den bitartean hor transformazio batzuk ematen dira ez. Eta marrazkiak horretan laguntzen du, ez da irudia sortzea bakarrik, baizik ideia batzuk paperean adieraztea, eta hori da soinekoa sortzeko lehenengo pausua esango genuke ez da. Paperean jarri behar da, eta gero hori ez, objektu bihurtu. Sorpresarik hartu duzu ikasleekin, nola egin duten ibilbide hori? Niretzat interesgarria izaten da, nik kursoa hasieran ematen dizkiet nire gaiak, eta nik jendea zautzen dut, baina ez dute gertutik jarraitzen bere sorkuntza prozesua. Orduan bukaeran desfilean ikusten ditut bakoitzak egiten duena, ez? Eta alde horretatik niretzat oso egun polita izaten da, pentsatzea pertsona bakoitzak zer egin dezakeen, eta gero benetan zer egiten duen, ez? Alde horretatik oso polita da. Nola sortu duen buruan zuen ideia hori, ez? Edo zer nahi zuen egin, nola egin duen, bihurtu duen soineko edo janzteko beste pieza bat, ez? Bai, hori da, eta azken finean baita ere, pentsa ezagun, arlo ezberdinetatik etortzen dela jendea ikasketa hauek egitera, ez? Aurten esate baterako, Arte Ederretako batzuk genituen, arkitektu bat ere bai, ingeniari industriala ere bai, eta enpresa inguruan, enpresarialez egindako ikasle bat ere bai, eta psikologiagoa bestea, ez? Orduan, karo, jente ezberdina da, eta noski, bakoitzak bere formazioaren aldetik sortzen du bere lana, hori da. Titularen berezitasuna da, azken finean,
ideia eta ideologia mailan formazio anitza jasotzen dutela, esate baterako marrazketa bera, eskulturaren inguruko gaiak eta jasotzen dituzte, modaren historiako ikasketetak ere jasotzen dituzte. Alde horretatik esango nuke pixkat esparru teorikoa desente lantzen da, eta gero bestalde lantzen da ogibidea bera, ez? Patronajea eta soinekoak sortzeko behar diren gauza guztiak, ez? Hortan datza segurazki titulo honen aberastasuna, ez? Bi aldetatik lotzen dela. Zeren agian badaude beste ikasbide batzuk patronajearen inguruan eta egin daitezkenak, baina gure planetan beste formakuntza osoago bat ere ematen zaie. Euskal Herriko Unibertsitateko Paraninfoan gaude, bertan izango dira euren azkenengo lanak ikusgai, noiz arte, hemen txigida aretoan izango dira? Bai, bi astetan egongo dira ikusgai, eta ni bereziki jendeari proposatzen diot etortzea, ze desfilean egonez baziren, orain izango da azken aukera sormenak ikusteko. Hauk izan daitezke etorkizuneko Euskal Herrian ibiliko direzan diseinatzaileak? Mundu gogorra da, askotan beti zautzen ditugu punta-puntan daudenak, baina punta-puntaz aparte bada beste jende bat ere lan egiten duena, eta azken finean denetik dago, sorte pixka bat, lan asko, eta gero horren arabera gauzak etortzen dira. Tira, eskerrik asko. Bai, zuei. Etorkizunean agian erropa hauek saltokietako eskaparateetan ikusiko ditugu. Hori, ez dakit Lauraren helburuetako bat izango den. Bai, kolekzio hau ez da igual denetan ikusilik zer. Baina, badakat asmoa itxeko, azteko itxen, ipintzeko, inguruko jendiak eta ipin aldaben zer. Azkenian da, pixkat desfilerako oso ondo, baina kaldian ez da ikusten jendia holan. Ideia bai da hor. Laura, ingenieria zara eta aurten Arte Ederretako fakultatean moda eta diseinua ikasten ibili zara. Nolatan heltzen zara horra? Bai, ingenieritzia bai da diseinu industrialian. Orduan ez da kaser ikusi zuzenik, baina bai da betian diseinua arlo gehienetan gustatzen jata. Orduan ikasi nuen ingenieritzia, baina gero bai denboriak injuneiz ikusten nire gehien gustatzen jatana dela erropa diseinatzia. Marrazkea eta zerbait sortzea eta gero objektua bihurtzea, ez? Bai. Aurten prozesu dana ikutu dugu. Pentsatzen, hasieran eskua eta hola, ingenieritzan zelan du dut, baina bildurra banekan pixkat hasiera, baina hori, hasi ginean eskuz dana egiten, eta gero zoiaz ikusten zelan zu basaren kapasa dana kolekzio dana aurrera bateko. Paperean zure ideiak buruan dekozun hori, paperean jarri eta gero azkenean hemen ikusten duguna. Bai, buruan dakasuna eta gero itxen dozuna ez da exactamente igual, baina gutxo gara bera badoia bidetik. Asko begiratzen duzu ere kalean dauden beste diseinatzaileei egiten dana, edo oraingoan, zeure buruari eta zeure sormenari ateak irekik dizkiozu? Beti egon zara ikusten, ze mugitzen den, zer dauen kalian, zer dauen pasareletan, zer dauen revista. Egon zara informatuta egunero. Hori bai, gero ja zure pertsonala izan bia da, ez da, hau gustatzen jata da kopia hau ez. Zu garatu bia dozu eta zukin bia dozu azkenian zerotik hasitza dana.
hauek dirazuk egin dituzunak, ez? Bai, eta niri narru asko gustatzen jata. Betian niri gustatzen jata, orduan nahi izan detzatemon, da polipiel, ez da narrua. Baina da tela lasati luze bat tiretan moztuta, dana trenzauta, osea, lana dana eskusin da dau. Gustatzen jata eskuekin lan itxia, bai. Eta orain honetan ere kontutan eduki behar dira materialak, ez? Ez bakarrik zer daukasun buruan, baita zer landu nahi duzun, eh? Bai, hori danetan sartu dut, edo trentzauan edo lizuan, baina danek dakaten arrua, eta gero nahi izan detzatemon, pixka movimentua bai, beste kaida ondisa dakaten telekin. Soinekoak, laburrak, estuagoak denetarik pizka bat, ez? Bai. Ordan ez nekan gauza fijorik. Junaiz gauzak itxoen poliki ateratzen dana pizka bai, eta... Hauek denak sortzeko ideienen bat izan duzu buruan lantzeko gai bat? Daka pizkat estilo tribala moduan, hori bai bastante gustatzen jata. Eta ezkin genuen klasian ariketa bat, imia genuen soineko bat tela ez dan material batekin, genuen plastikuakin. Eta hasi izan dana hango eskinakuan ideiatik, hasintzan tirekin itzen eta ikusunan gustau jatala hortikan botal nebala zeozer, eta hori, hasintzan handi, baina gero ja tira horiek landuta, trenzauta, eta azkenean hau batera. Aurrekoan desfilea egin zenuten, horako harrera izan zen, nola sentitzen da bat lehenengoz, ez? Gorpuztuta eta mugimenduan ikusita soinekoak. Hombre, izan zen egun oso espeziala, dano gobazen, nerviosa, dano barru. Karo, guk ez genuen ikusi bez desfilea, zuzauz barruan, eta ez duz ikustu, baina, bueno, sensazioa ona izan zen. Ona izan zen, bukaeran dano gobazen ja, hori, pixuak enduta, baina pozik. Aurrera zer, behin ja ikasketa hauek eginda, ze bide hartu edo, suposatzen dudanan moduan, bide zaila dela hau ere. Bai. Hori oindakagu irailean praktikak, 3 hilabete, gutxi gara bera, eta gero legindu lan abiatzen, eta ez baldin bada ez agertzen enpresaren baten horrek norberak zehose juten itxia, edo online saltzeko, edo da bat montatzea momentuz ez da objektibo zuzena, baina bai, luzerako guztauko jatan. Norberantzako soinekoak egiten dituzu, zuretzako? Hombre, bai itxen dut, gauzatxoa bai itxen ditut. Eta beti apainumak eta zezer bai. Eta ontsa udan denbora liborra gehiagokin, ze ontsa arte ibili gara goraino. Orduan oin hasiko naiz. Hemen izango dira soineko, ikasle guztien soinekoak ikusgai, noiz arte? 12 arte. Uztaiak 12 arte, bai, pare bat azte. Bitea egiten diegu ikuslei, ez, etortzeko, ez? Eusko dute gauza politak, igual etorkizunean guk eramango ditugun soinekoak. Bai, a ber, gisa da.